Egunon, Naia eta Ekiotz gara, Lemoizeko gure esku dagoen arduradune. Eta, etorri gara Bilbora egun hontan, ointxe berton amaitu dugu Goialkatea, eta, izateko oso ondo egon da, oso jente pillo etorri da. Eta, hasikeran antolakuntza arazo apur bete eduki dugu, azkenean dana edertu urten da, giro politxe, jente pilloa, eta, espero genduna, ondo pasa dugu. Gainera herrian bere jendek parte hartu dau, Lemoizen egin dugu zenbat ekintza, Oialarena, bideoa ere egin dugu, eta argazki bat ere atera egin Oiala baituta zoenean, eta jende askok parte hartu dau. Kontuan izan da herri txiki dela bat, jendea gehiago joan altzen, baina ondo egon da, eta Martitxenetik aurrera, espero dugu jendek kontzientate edo hartzez zer dan hau, eta aurrera jarraitxe eta ez lotzute hemen bakarrik. Hori da. Hemendik Samamesera, Samames bete eta hortik aurrera. Eta aurrera bolien.